Papa Peña, hemen gaton, Kostako Vibes. Bizizek aurrera einala, konturatzen azten zara, zure barni libre bazara, aztu dana estresa. 2010 urtien hasi nintzen rap munduen barneratzen lehenengo letrak egiten, eta 2011-2012 inguruen lehenengo abestia grabatzen. Horren ostien, 2013 urtien, Drum & Cut taldea sortu genuen rap metal estiloko talde bat, eta horregaz 2014 arte edo on ginen. Gero 2015 urtien Akabagaz batu nintzen, eta ja Gatomen lehenengo diska dala edo atara genuen Esnea Hilgaz eta Tiropun deitzen zena. Horren ostien 2016 etorri izan Kostako Vibes, eta orain horren bigarren aldie edo bealdie binomio deitzen dena. Lagun hartu bizitek, pizteke moten hau, eta ez tozte mongo gizau, sentiten artizau, errimetaz gizau. Kostako Vibes baino lehen atara genduen diska Esnea Hilgaz eta Tiropun, kontzeptu esan laboan baga biga abestitxik atara gendune, eta esan Esnea Hil eta Gazta sortzeko prozesua edo beti gauzaba sortzeko beste bat apurtu bidela edo lako prozesu eta saltzeko. Gero 2016 ja rege estilo apur bat sartzen hasi ginen rege estiloa gure abestizetan eta Kostako Vibes atera gendun 14 abestiz osatzen dena eta hori tematika Kostako uinek, positibotasune eta orain Kostako Vibes binomio lan honetan lan iluna hobet urten da eta horren bealdie edo gizartien dualitatie azaltzeko erabili nahi izan dugu hori argitasun eta iluntasune eta horregaz jokatu dugu azken diska honetan. Binomio deitzen den azken lan honetan hori erakutsi nahi izan dugu alde ilun eta argiak eta bertan kolaborazio ezberdinek agertzen die alde batetik ahotsien dago Zerbalist eta Drew eta gero bestetik eskratxatan abesti baten Defmanek sartu eskratxak gero Y-galak abestian Kanaki egonda eskratxatan eta Kimo esample batzu sartu da beste hiru abestitan. Azkenien 11 abestiko lana urten da eta hori dualitate hori apurtxu bete azaleratxiko edo. Ego Amerikara behituti baino ez dau, ikusteko kapitalak sortu dauen miserize gaur, ez dau beldurrik, ez dau egurrik, kapitalaria erosten datzona izan ezkero, monopolio, olio eta petrolio, azke izan nahi zion baie sistemin preso, txampon virtualak prepara marfolio, estresa kanpo.